Eroskin egunez egun lan gehiago egiten dugu, zuri onena eskaintzeko. Eta orain are eta gehiago. Eroski kluba sortu delako. Klub honetan, bazkideek abantaila gehiago izango dituzte. Eskaintza gehiago, aurrezki gehiago, deskontu gehiago, opari gehiago, bidai gehiago, promozio gehiago eta askoz gehiago. Eskazazu zure txartela edozein eroski dendatan. Oso erraza da eta doan. Baina hori ez da dena. Zurekin harreman estuagoa izan nahi dugu. Horregatik orain, bazkide kontsumitzaile ere izan zaitezke. Eta horrek aukera emango dizu, nahi baduzu, eroskik abian jartzen dituen proiektuetan parte hartzeko eta zure iritzia emateko, zure inguruneko kontsumo arduratsuago baten alde. Gure bazkide kontsumitzaileek horrela azaltzen digute. Eroski ezagutzen dudalako egin naiz bazkide kontsumitzaile. Badakit kontsumo kooperatiba bat dela eta bertan inbertitzen dula. Kontsumitzaile informazioa eskainiz edo produktu osasungarriagoak eskainiz ere. Azken finean, guztiontzat hobea den produktu bat bultzatzen dulako. Oraingoz ez daukat asmorik inongo iritzi taldetan parte hartzeko, baina ez daukadalako denbora. Hala ere, eroskiko bazkide eginez, badakit eroskik duen proiektua bultzatzen dudala. Gustoko daukat eroski bertako produktuak eta elkartiak laguntzen ditulako, eta hori asko gustatzen zait azken finean gaur egungo enpresa gutxik daukate jarrera hori. Bazkide kontsumitzaile izateagatik ez daukazu inongo erantzukizun ekonomikorik, ez duzu parte hartzen ez irabazietan eta ez galeretan, bakarrikan kooperatiba kontsumo guztietan bezala, diru sarrera bat ordaintzen duzu, euro bat eta 20 eurotakoak behin bakarrikan, eta badakizu eroskik diru hau kontsumitzaileen proiektuetan erabiliko duela. Bazkide kontsumitzaile izateak benetan merezi du. Bazkide kontsumitzailea urte askotan nazela, baina orain dela 4 urte hasi naiz batzarretara, ze denbora deket eta ni pentsetan dut esku bat bota behar dela. Eroski batzarretan bebai egiten dira katak eta marka eroskikoegaz eta guk proposamatzen dugu zenak. Eroski niretzat denda baino gehiago da, ni pentsetan dut dela dana, zean egunero erosken dut kontsumoa egiten dut han egunero, eta orduen niri ustetan jate dana ondo gotu. Badira urte batzuk, urte asko, eroskiko bazkide kontsumitzailea naizela. Azkeneko 5 urteetatik honuntzara parte hartzen dut eroskiko bileratan. Kontsumitzaile izatearekin batzordeetan parte hartzeko aukera dut. Eta batzorde horietan gure iritzia eta interesgarria iruditzen zaiguna azaltzen dugu. Eroskik kontuan eduki ditzan. Parte hartze hau eta lana egiteko era hau oso berezia da, eta beste supermerkatuetan ematen ez dena. Eta hori gustatu egiten zait. Oso aberasgarri izan da, guztiz interesgarriak izan diren proiektuetan parte hartzea. Horietako bat nutrizio semaforoarena da. Nutrizio semaforo hau gaur egun eroskiko marka guztietan aurkitzen da, eta horren bidez oso erraza da elikagaien nutrienteak ezagutzea eta eguneroko gomendaturiko kopurua. Eroskiri eskatuko nioke bideo horretan jarrai dezala. Hau da, ikerketak eginaz, berrikuntzak egiten, informazio ematen kontsumitzaileei, elikagai osasungarriak bultzatzen eta tokiko proiektuak eta produktuak bultzatzen. Orain klubeko bazkide izateaz gain, bazkide kontsumitzaile izateko aukera duzu. Zatoz, zuri entzuteko gogo handia dugu. Eroski zurekin.